Eixo, hemen gaude berriz, igande honetan Kataluniako parlamenturako hauteskundeak egingo dira, eta Julen Aperribai dugu Bartzelonan joan den astetik, kanpaina jarraitzen eta hautagaiai elkarrizketak egiten, bertati bertara. Kaixo Julen, zer moduz? Kaixo, Anka, ondo. Ondo. Bai. Zegiro, daukagu Bartzelonan, egunotan? Bueno, ba, egia esan pandemiak baldintzatutako giro, ez? Ez dago, bueno, ba, Euskal Herrikoaren antzekoa. Komertzio eta taberna asko eta itxita, eta bueno, baina horren, testu inguru horretan egingo dira, hauteskundeak. Kanpaina bera ere berezia, ez? Mitinak egin bai, baina jende gutxi, suposatzen dut, eta nola egiten nahi dira kanpaina? Bai, bueno, ekitaldi gehienak, bueno, denak ez esatea batik, ba, telematikoki ari dira egiten, eta bueno, ez gara ikusten, ba, beste hauteskunde kanpaina batzutan ikusitako, ba, bueno, areto beteak eta jendetza, ez? Orduan, ba, bai, alderdiak ere asko ari dira bideratzen behaien kanpaina, sare sozialetara eta alako bideetara. Bueno, inkestak nahiko modu argian, batez ere hasierakoak orain agian pixkat aldatu dira, baina bueno, nahiko modu argian sozialistei ematen die garaipen. Egia da tarte txikia daukatela, ez? PSC, Junts, RC ordabiltze lehenengo hiru postu hoietan. Uste duzu inkesta horiek beteko liratekela? Ze bueno, badira urte batzuk sozialistak nahiko atzean ibili izan direla beti. Bai, inkesteko aurrean jartzen dute PSC, ez dakit garaipena lortzeko esanbesteko babesik izango duten. Nik neuk ez dut uste gertatuko denik eta inkestak agian ere, ba, baldintzatuta esote datozen dagoeneko, ez? Gorakada handia izango dut PSC, hori garbi xamar ikusten da, baina ez dakit irabazteko adinako izango den, eta nahiko garbi gobernatzeko esanbestekoa ez dela izango, ez? Unionismoaren gidari bihurtu da PSC, eta bera kapitalizatuko du, hortik datorren botoa, bere garaian duela lau urte Ciudadan sek egin zuen bezala, eta hor saiatuko da indarra lortzen, ez? Langile auzoetan eta jarri du fokua PSC-ek, hori izan zuen ari esatzu Ferran, Pedro eta hautagaiak, eta gakoa izango da boto hori mobilizatzea. Momentuz ez du ematen nahi luketen adina mobilizatu dutenik. Hor, zer uste duzu eraginduela PSC-ren gorakada hori? Ia efektua izan da, esan nahi, pandemiaren kudeak eta horrek eragina izan du, edo independentistekiko asperdura puntu bat ere badago? Ba, bietatik egon da, ez? Ilaren figura hori, ba, aprobetsatu nahi izan dute PSC-koek, eta, bueno, aprobetsu batera, ba, osasun ministro ezela eginduen lanari, eta bueno, eta horrez gain, ba, PSC-ren kanpaina izan da pixka bat, bueno, Katalunia azken urteetan egon den anabasa horretan, ba, ordena jartzearena, ez? Eta bueno, papel hori hartu du PSC-ek, eta illa, ba, pertsona oso, bueno, apal eta bueno, bestekiko empatia erakusten duen pertsona bezala saldu du. Eta, bueno, ikusiko dugu horrek, ze, bueno, illa efektua zenbateraino erabiltzen duen. Hor, herenegun egin zuten akordio bat alderdi soberanistek, sinatu zuten Junsek, RCek, PDKtek eta KUPek, eta horre adostu zuten sozialistekin akordiorik ez egitea. Uste duzu horrek nola baiteko eragina izango duela igandeko emaitza horietan? Bai, bueno, akordio hori nik uste dudana, akordioa bera baino gehiago izan dela, ba, bueno, sinadura bilketa bat, ez? Eta, bueno, ba, mesede egin dakioke, ba, PSC, ere, ez? Ze, bueno, blokeak, hemen, bloke independentista eta bloke unionista, are argiago banandu ditu akordio horrek, eta bueno, ba, RC orain arte, ba, kanpainan agertu da nola baiteko moderazioaren eta boto, bueno, urrutiago zeukan boto hori bere ganatzeko aktore moduan, eta bueno, akordio honek garbi utzi du bi bloke daudela, ez? Soberanismoarena eta
eta unionismoarena. Bueno, eta ja, igandera begira pixka bat, hor, kezka edo beldurra handia egonda ez, batetik lehenengo mailak osatuko ote ziren, hoi jende asko katzera egin duelako, pandemiagatik eta, hori batetik, eta gero parte hartzea ere zer nolakoa izango da, ez? Bueno, zu jendearekin hitz egin duzu, ez da jendeak beldur edo kezka hori agertu ote dizun, edo parte hartzean eraginik izango duela iruditzen zaizun? Bai, asko ari hitz egiten, bueno, igandearen inguruan, igandeko bosketaren inguruan, bateko mailak, besteko ba, boskatera joango diren, bueno, positiboak, ez? COVID-19-a dutenak ere bueno, boskatera joateko aukera izango dute, 7-8etara, eta bueno, ba, ordu arraroa izango da hori, ez? Nola, denak batera boskatzera. Parte hartzea eragina izango du, ematen du eta baliteke ba, boto gaztea gehiago mobilizatzea beldur gutxiago izan dezakelako ba, pandemiaren aurrean, zakitala gertatuko den. Eta nik uste, bueno, alderdien txat oso garrantzitsua izango dela botoa mobilizatzea ez, inoiz baino garrantzitsuago, aurre ikusten da alderdi independentisten hauteslegoa mobilizatuko dela, beti duelako joera handiagoa horretarako unionismoarena baino, 2017an asko igo zen parte hartzea, bueno, bi aldeetan, baina egoera beste bat zen, ez? 145. artikulua, giroa bero, mehatxu moduan ikusten zuten unionistek independentismoa, eta ematen du horrek mobilizatu egin zituela. Gaur, bueno, giroa bestelakoa da gaur egun, apalduta dago, eta agian unionistek ez dute ikusten alako mehatxurik, ez 2017an ikusten zutena bezalakorik, eta horrek agian ba, ez dituen beste mobilizatuko. Hipotesi hori badago hemen, baina bueno, ez dakit benetan, ala izango. Bueno, ba, igandean ditugu Kataluniako parlamenturako hauteskundeak, Julen Aperribai izango dugu bertan, Martxelo Tamendirekin batera, eta hemen Andoaindik berrian jarraituko ditu gertutik, egun osoan zehar, bai, zer gertatzen den egunean, eta noski emaitzen berri ere zuzenean emango dizuegu. Ba, ondo segi, Julen, eta igandean ikusiko dugu elkar berriz. Hori da, igandean arte bai.